Ona, beti itxeko gogokin danean, onda lala urte zein izan unin, da urte bintzat pixkat prepatu gara eta guztua. Berriz, ni uste ingo deula, beste behin bintzat, ingo deula uste. Bai, poz-pozik eta ja bintzat inda egun guztiko ibialdia eta onda, kontentu. Eguna oso ona, uste baino euri gutxi egin du, ja goiko tramo berri egiten nahi gea, eta hor pixka sartu egualdi txarra, baina bueno, pasa da eta... Egualdi adarra indu, eta gero bukarie ipintzezun oso paisaje politxe zauzkila, baina bueno, ez du asko ikusi, baina bueno, ez politxe. Lehenengo, inoiz aurretikan ez nuen egin. Kontatu, zemuz jundan edo? Ondo, egia esan uste baino beto junda, eta gustoa egin dut ibilbide guztia. Ondo, egualdi hona indu, hola euri pixkat indigu bakarrik pixkat goran, aralarren, baina bestela gero egun guztia temperatura eta ona, eta ondo ibiltzeko egun hona. Nahiko ondo. Bueno, eukidu dana lokatzasko, atako aranan, baina bueno, gero ekaitza handi bat, kaskabarrekin, baina bueno, oso ondo, temperatura ona eta denbora kriskona. Giroak lagundu du, egon da ordentxo bat pixkat beltza izan dana, kaskabarra eta ere dana, baina ondo, guztua. Luze xamarra, baina bueno, ondo, ja pakea. Generalen ondo, egualdekin kejaik ez daukeu, egizan tarte baten ebin digu, baina bueno, esan da zehonak mintzat, portatuela ustetik. Hor minetako hortan euriak ekaitzak harrapatu digu, eta bueno, nahiko labain kortzeon, eta bueno, hortxe pasa dugu ratotxo txarra, baina gainontzian oso ondo. Oso ondo, baina harrapatu dugu minetan jasa batek, harri pixkate bai, baina momentu izan du, 10 minutu ordu lortu matola. Gero oso ondo. Lehenengo aldia alda, proba egiten dazula. 6. Zu izango zen hemendik ikusi deun gaztetxoena, zenbat urte dituzu? 11. Eta proba osoa inaldezu? Ez, egin deu erdia nire amak eta beste erdia nire tatanik. Eta laguntzaile bikaina izan dezula? Oso ondo, oso guztua ibili geha, egualdia zoragarri egin du. Eta oso pozik, zemekin egitea oso polita da. Lagunak animatu ginen eta xantziat emateako geha eta bueno, xeran ez ezkoa eta gero ateako geha. Lehenengo aldia aldezu? Bai, lehenengo aldia. Mutilakin bik batea indeu eta ondo, martxa politxak arri deu eta hoi da, guztua. Ezen dugu ja 5 aldiz edo horrela. Osake, atzera ezautzen zenuten hortaz? Bai, ezautzen genuen ja urteroko estotzen geha eta bueno, bai, nahiko ezaguta, bai. Laguntza txiki bai izan dut, familikoa lekun berritikan San Miguelea eta bixe, pixka deli horrein ditena. Jana edo eraman dizuete area edo? Ez, hori dena nik eman dut. Etxetikan, hasiera-hasieratik, eta, bueno, bai, esan barra amakero goran San Miguelen bokaio bat ekarritela. Ikusiteu gorriti, lekun berrin baita, geneuzkan, San Miguelen baita, amezketan, guztidan. Poteatzeko aukera ere izan omen dezu. Bai, zerbeza bat, legia, eroidia. Denako denbora hartu behar da. Zei bilbide egin dezu edo? Gu amezketakoa, betikoa. Derriti pasatzeko ere. Launek, familikok da jende politia gaina. Denak ezautzen jesu azkenen da politia. Berez luzea, baina justu kruzeko hortan kaskabarra botatzen hasi zigut orduan amezketa getxiga. Ez dela luzea egiteko intentzia gendun. Guk hartu genuen menditikan egitea, baina aietu ega gurutzera eta zegoen eguraldi oso txarra. Kaskabarra, trumoia, tximizo eta bueno, erabaki dugu bera hartzea, zeti bestelako itikan nahiko igual arriskutsua zen momentu hortan eta erabaki dugu bera jistea. Ez guk pasa eta gero sartu egualdi txarra eta orduan moztu indutela esan dute eta horregatik izango da, segurazki. Gu atzea bueltatzeko, gaizki, beraz, gun beharra zion. Noiz baiten aldez aurretik dauken, eginda, amalo probak? Bai, azkeneko lau guztetan, bai. Eta ze diferentzia, ibilbide berria eta bestelakoekin? Nahiko gorra dela berria, nahiko gorra. 3 kilometro zaparte gehiago, harritxua eta aldapa desentekin, nahiko gorra. Gainean entorren ordu gutxi sartuta mendin, eta esan de, alo seguro, hobeia behin ja igaratzatikan ja dena berak hartzea, eta bestela esaten berriro jarritzea da gainean luzera hundigoa eta malkartsua omen da, hasi que esan de, betikoa eta bukatzen dugu, nahiko, hasi que... Hemendik laburtera behira, berriz errepikatzeko? Bueno, ondo balin bagadu eta nik uste baiet. Bueno, ikusin behar. Ja sartzen egia gure eta ikusin behar. Bueno, hemendikan ja urte gutxitara, proba osoa edo zer? Bai.
mendikan lau urtea ja dena. Ja dana. Guraso baimenakin. Bueno, beti keja izaten dut, eta falta txiki bat, habito elementu bezala. Igaratzen oso ondo zeon, eman dio salda beroa, kafeare bai, eta gero bagendun gero jateko eta oso ondo atzai gor. Ni falta pixkat, jateko pixkat. Fruta geixio, samielen, olerdipareno, falta txiki hoxe. Berez esan da zegoen, ez da, urarekin bakarrik. Bai. Ez no, esatea gaizkin duela eta bagenekin, eman indeu. Baina pixkat, hoxe.